Bazen behin, Bagdadeko urian, merkatari aberats baten zerbitzuan, lan egiten zuen morroi bat. Egun batez, goizaldetik, morroia Bagdadeko azokara abiatu zen erosketak egitera. Baina goizura, etzen beste goizak bezalako izan. Goizartan, morroiak eriotza ikusi baitzuen azokan. Eta eriotzak, keinu bat egin baitzion morroiari. Izututa, morroia merkatariaren etxera itzuli zen. Nagusia, esan zion, utzidazu etxeko zaldiriko berena. Gaur gauerako Bagdad honetatik urruti egon nahi nuke. Gaur gauerako Ispahango uri apartatu hartan egon nahi nuke. Baina zergatik egin nahi duki ez? Galdetu zion merkatariak. Azokan eriotza ikusi dudalako eta amenazuzko keinu bat egin didalako orduan. Merkataria unkitu egin zen eta zaldia utzi zion eta morroia abiatu egin zen gauean Ispahanen egongo zelako esperantzetan. Egun hartako arratsaldean, merkatariak berak ere azokarako bidea hartu zuen. Eta goizean morroiak bezala, berak ere eriotza ikusi zuenan. Eriotza! Esan zion beraren ganen guratuz. Zergatik egin diozu amenazuzko keinu bat nire morroiari? Amenazuzko keinu bat? Erantzun zion eriotzak. Ez! Ez da amenazuzko keinu bat izan, baizik eta harridurazkoa. Harritu egin naiz, uremen ikusteaz, hain urruti Ispahandik. Zeren gaur gauean, Ispahanen hartu behar baitut, zure morroi hori.